Esan zion, ez zekiela emakumeari zer gertatu ote zitzaion. Sartu, aurretik, anestesiaturik bezala, bezzegoen, adiera pizza. Bide hori erabili zuen berriro. Eta atean agertzean, ostera, bera adieratzeko gai ez den iguera batean. Bere honetik irten da buru bero. Ulertu zion inaki abeitua. Brilo, brilo! Inork ez da nola guan zen ama zenek. Eka rekin eman zuten denbora. Baina, bai la burra izan zela, amaren, ezanetan Daniel Zabalekik ala nakita, maita. Zior asko hitz egiten azteko beranduegi zutela eruditutu zitzaio. Ez duela merez zitzan, bordea zuen galdera. Inoiz egiten, pausartu ez zera, egiteri. Alferik samin nubear, zuen ama eta bazekien are. Erantzun, derigorez, erudizoak, ezingo zuela. Obere nea nere, susmo, la viena celebrati. Egia ote zen, alegia, barai batean irrian zabaldutakoa, guardia zibila zela Donostia. Amara utzoko taberna batean zirbitzari zegoela, itzorra utzi zuena. Lehen biziko itz tramitekoak buruzatu orduko norke kari due. Ez al dioten beste nori sartzen utzi. Bizpairu alditz agintzen diete gaztelerak itz egiteko. Eta horrek ere ez ditz kie gauzak erratzen. ¿Qué se dice por el pueblo? En el pueblo todos se acuerdan mucho. Bizitzan izan dako suerte txarraz, que xa du amen zen, baina kapilauari hori, amari, euskaltiren alde, hil zen naiz, esan omen ziona. Orain arro egongo dira mitaz, hori ere bai. Azkenik obetzuela e cera itzultzea esan omenzion. Eta lasce egin zuen atalian, betzi dezaten. Aritz burdatutako itzara oberenak utzi ondoren.